Donostiako alkatetza hartu duenetik apenas 3 egun pasa direnean, Jon Insaustirekin hitz egiteko aukera izan dugu gaur egun albistegian. Kalean dauden kezkei erantzutea duela helburu esan digu eta lehentasunak etxebizitzaren arazoan eta segurtasunean ipini ditu. Behin eta berriz delituak egiten dituztenentzat kartzela ala kanporaketa nahi ditu Insaustik eta hori gauzatu ahal izateko legea aldatzea eskatuz justizia ministroari idatzi omen dio dagoeneko. 36 urte dituen alkate berriak, erronkari nola egiten dion aurre ere kontatu digu eta etxebizitzarena bere belaunaldiaren arazorik larriena izanik, donostiarrak Donostian bizi ahal izatean jarriko dituela indar guztiak dio. Eli Lizundiaren elkarrizketa da. Ongi etorri, Donostiar guztion etxea. Kaixo, Jon, alkate, zorionak, lehenik eta behin. Nola sentitzen zara, lehendabiziko egun hauetan, labur bildu iazu, Iruitzetan, nola sentitzen zara? Iruitzetan, ilusioa, humiltasuna eta babesa sentitzen ditut oraintxe bertan. Noiz jakintzen nuen zu zinela aukera goia ordezkatzeko? Uda partean edo, berak esan zidan zeintzan bere asmoa, baina ja uda bukatzen ari zanean galdera majo eta sakon egin zidan. Norekin partekatu zenuen zalantza edo, erabaki hartzeko momentu hori? Kasu honetan oso argi neure anaiarekin, bera izan da momentu guzti honetan neure konfidentea, gero neure gertuko oso lankide batekin, azken urte hauetan Donostia kulturako zuzendari izan danarekin, eta gero kuadrilla lagun artea oso importantea eruditu zitzaidan. Gaur egun hirian dauden kezkak beraien dauzkaten kezkak dira, eta haiek ezagutzen haute ondo, eta haien erantzunetik baiezko bat atera zitzaidan. Pleno aretoan gaude, hemen saiatuko zehazu, asmoak eta dituzuen asmoiek gauzatzen. Ze espero dezu oposizioaren aldetik? Harremana ona daukagu oro har, hemen sano-sano eta modu natural batean geure artean proiektuak debatitzen ditugu, eta espero gobernuak daukan gehiengo hori pixka bat gehiago zabaltzea hemen dauden gainerako indar politikoekin batera. Hauteskunderik gabe, irabazi gabe, zarela alkate esan zizun, gogoratu zizun oposizioaren buruak Izagirrek, zer erantzungo zenioke? Neuk uste zilegitasuna badudala, baina orain lortu behar dudana hor kanpoan dauden Donostiar guztien sinesgarritasuna dela. Ekintzen bitartez lortuko dut sinesgarritasun hori. Zure lehentasunen artean aipatu dituzu, lehenik eta behin etxebizitzarena, zuzendu zaite zuzenean gazte horiei. Momentu honetan, etxetik nola atera ez dakiten horiei. Gazte asko gara, Donostian ere bizitza duin bat edo bizitza proiektu duin bat garatu nahi dugunak. Eta gaur egun horretarako hemen zailtasun asko dago. Neure ardura, neure indar guztiak horretan jarriko ditut. Gaur egun, hiri honetan dagoen kezka nagusiena, neure egiten dut, propio egiten dut jakina, bizitzen dudalako inguruan, eta horri erantzun hon bat ematen, ale egin duko naiz. Uste duzu lortuko dezula Donostiarrak Donostian bizi ahal izatea? Hortara bideratuko ditut neure indar guztiak, zalantzari gabe. Politikaren porrota da hori, jendeak kanpora joan behar izate hori? Tendentzia globala da eta gainera Europa xarreko hiri guztietan ikusten dugun, baina uste dut Donostian beste faktore gehigarri bat ere badagoela, eta da hiri erakargarria dela. Hiri erakargarria da geuretzat, Donostiarrok Donostian bizi nahi dugu, Gipuzkoar askok ere Donostian bizi nahi dute, eta nik uste erakargarri izatea ona dela, baina erakargarritasun horrek sortzen dituen arazoak ere kontrolatzea dagokigula. Pisu turistikoentzat baimen gehiago ez da emango? Ez da emango, neu alkate naizen bitartean ez da emango. Aipatu dezagun segurtasuna. Zer gertatu da hiri honetan lehentasunen artean bigarren lerroan jarri behar izateko? Donostia beti izan da hiri segurua, eta nik uste horrela izaten jarraitu behar duela. Zalantzari gabe daukaguna indartu egin behar dugu, baina bestalde hemen beste kasuistika berri bat daukagu. Eta da, behin eta berriz delituak egiten dituzten horiek ez daukatela zigorra. Eta hori legeak ez digu berme bat ematen delitua egiten duten horiei zigortzeko. Eta horregatik neure lehenengo ekintzetako bat izan da justizia ministroari gutuna idaztea. Presioa egiteko, eskatzeko, legean aldaketak egitea. Ze delitu egiten duen horrek behar du. Edo kartzela, edo kanporatu izan. Hau komunidade bada, seguru bizi nahi duen komunidadea eta erantzunak behar ditugu. Eta nik bai hemen eskatzen dudana da, Espainiako Kongresuan ordezkaritza duten alderdi politiko guztien laguntza hiri honetan dagoen arazo horri erantzuna emateko. Hiri akordio bat bilatzen saiatuko zarela esan duzu. Posible alda hori adibidez EH Bildurekin, zeinekin polizia eredua ez dezuen konpartitzen?
horrek beldurra asko ematen dite, edo kezka dexente sortzen dizkit, kuestionatzea gaur egun udaltzaingoaren edo ertzaintzaren lana eta eredua arriskutsua iruditzen zait. Eta nik argi esan nahi dute, bai udaltzaingoak eta ertzaintzak alkate hau gertu aukiko du. Eta geure eredua zein den argi daukagu. Euskal Polizia, gertuko polizia. Eta hori da guk defendatu eta babestuko duguna. Eta oinarri horretatik aurrera, eraikiko dugu hiri akordio bat. Baina hori errespetatzea, hori oinarri bezala izatea ezinbestekoa izango zaigu. Alkate, zu Alde Zaharrekoa zara, auzo hau oso ondo ezagutzen duzu, hiritar askok uste du turismoa dela eta masifikatua dagoela. Konpartitzen duzu egoeraren definizio hori? Turismoa kezka da, hirian eta bereziki Alde Zaharrean, eta horri erantzuna eman behar zaio inolako konplejurik gabe. Eta horretarako ikusi behar duguna da ere, auzo bakoitzak zer behar duen. Ze ez da iguala Alde Zaharra edo Altzan, turismoari dagokionez. Bakoitzak errealitate desberdina bizi du, eta jakin behar dugu ere, turismoak ez daukala eragin iguala Donostiako auzo guztietan. Zu Alde Zaharrekoa zara, baina Altzan bizi zara, bi Donostia oso ezberdinekin daukazu egunero harreman hori, zer eman dizu, ze ekarpen jaso duzu Altzan bizitze hortatik? Alde Zaharrean masifikazioaz, turismoaz, jende pilaketaz hitz egiten dugu, Altzan enpleguari buruz hitz egiten dugu, langabeziari buruz, regenerazio urbanoari buruz. Orduan, behar oso desberdinak dira batean zein bestean, ez? Baina danari erantzun behar zaio. Ikaragarria da, auzo batetik bestera ikustea, zenbat elkarte, zenbat aktivismo dagoen hiriaren alde, eta horiek guztiak aliatu bezala ulertu behar ditugu. Zuk nahiko zenuke zure burua aurkeztu, 2027ko hauteskundeetara? Bueno, nik orain lanak badauzkat dexente, hemen hiri honetan, eta nik lehenengo konbentzitu egin behar ditut donostiarrak. Eta gero alderdiak erabakiko du, ea neu naizen edo ez, haien hautagai. Baina neure kezkak eta pensamendu guztiko haintxe berdan hirira begira daude begira. Politika kontuekin jarraituz, hauteskundei begirako interesak alde batera uzten